Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin, Zure espirituarekin. senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzara betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean haren gogoko bizakiei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, ereinkatuazu, gorespen zuri, auspe zagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure behia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Izan dezagula beti jauna zure izen santuaren beldurra eta maitasuna. Ezpai dituzu behin ere zure eskutik uzten, zure maitasunean sendo jarri dituzunak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Joven liburutik, jaunak ekaitzaren barrutik hitz eginez, honela esan zion Jobi. Nor itxi zuen itsasoa atez, amaren sabeletik ibaia atera zenean, odeia soineko eta lainoa aurazpi jantzi dizkizunean. Nik ezari nizkion mugak, nik ipini ateak eta morroioak. Honeraino iritsiko zera esan dion, eta ez aurrerago. Hemen lehartuko da zure olatuen arroa. Jaunak esana. Jauna dut hartzai, ez naiz Kristoren maitasunak behartzen gaitu, jakinik bat denengatik hil bada, denak hil direla. Kristo denengatik hil zen, bizi direnak ez daitezen berentzat bizi. Berengatik hil eta piztu den harentzat baizik. Horregatik, hemendik aurrera, guk ez dugu inor gizalegez ezagutzen. Eta inoiz Kristo gizalegez ezagutu badugu ere, orain ez dugu hala ezagutzen. Kristorena dena sorkari berrira, zaharrenak egin du berria hasira. Jaunak esana. Aleluia. Egun hartan ilunabarrean Jesusek honela esan zien ikasleei, goazen kuraz bestea dira, eta jendea utzi eta utzian eraman zuten zegoen bezala. Beste utzi batzuek ere jarraitu zioten, haize ekaitz handi bat sortu zen, eta ontzi barruaino sartzen ziren ur palastak, ontzia ia betetzeraino. Bera berriz, txopan, burko baten gainean lo zegoen. Esnarazi eta esan zioten maisu, galtzera goaz, eta ez alzaizu ajolarik. Orduan, jeikirik agindu zion haizeari eta itsasoari esan, ixo,
Hau gelditu zen haizea eta barealdi handia sortu zen. Gero honela esan zien, zergatik zarete horren beldurti, ez alduzu oraindik sinismenik, eta harriturik gelditu ziren, eta honela zioten elkarri, nor dugu ordea hau, haizeak eta itsasoak ere obeditzen baitiote, jaunak esanak. Las sociedades más antiguas, digamos, el ser humano, siempre ha tenido la experiencia que no se valía todo por sí mismo, no estaba todo en sus manos. El ser humano no puede controlar absolutamente todo, sino que el ser humano es limitado. Y esta experiencia es algo que durante muchísimos siglos todas las culturas, todos los lugares, todos los continentes lo han vivido como algo muy profundo. Esa necesidad que tiene el ser humano porque se siente limitado. Y también nuestras sociedades, siempre tendiendo a buscar esa ayuda de Dios, conscientes de que nuestra existencia, el hecho de que estemos en este mundo, no es una casualidad que no tiene sentido, sino que hemos sido creados por un ser supremo, que además nos quiere, que además se ha hecho hombre, que además nos ha querido traer todo su amor, nos ha querido traer toda su salvación, etc. Y por eso siempre, en todas las realidades de la vida, ha habido esa costumbre de invocar esa ayuda de lo alto, esa ayuda del cielo tan necesaria, conscientes de que somos limitados, de que no todo está en manos del ser humano. Y por eso tenemos la costumbre de bendecir las hierbas, las flores, los campos, pidiendo a Dios que sean fecundos, que puedan dar aquello que necesitamos para vivir, pidiendo su protección, pidiendo su ayuda, sabiendo que ese Dios providente nunca nos abandona. No solamente con una mentalidad, vamos a decir, solamente material o solamente de esta tierra, no es esa la mentalidad cristiana, pero también nos damos cuenta que para las cosas de esta tierra, las cosas de este mundo, que son buenas y queridas por Dios, pedimos su ayuda humildemente. Aunque la perspectiva del cristiano tiene que ir más allá, no solamente para esta tierra, sino una perspectiva sobrenatural. El mundo moderno, el mundo actual, y sobre todo sucede en Occidente, no todas las sociedades del mundo tienen la misma percepción. Tiene un punto un poco más, vamos a decir, soberbio, en el sentido de que los avances de la técnica, los avances de la ciencia, le han traído al ser humano como el hecho de, es un poco un espejismo, pero de pensar que sí que está todo en sus manos, puede tener ese espejismo, de decir ahora, con la ciencia, con los avances, cantidad de cosas que antes eran insalvables se pueden salvar. Y es algo bueno como tal, y es algo querido por Dios. Para eso nos ha dado Dios la capacidad intelectual, para que la empleemos, para que la vida sea más agradable, más cómoda, más confortable. Es algo que es bueno y que lo quiere Dios. Pero esto no nos puede llevar a olvidar esa esencia que tiene el ser humano, que sigue siendo limitada. Hay muchas cosas que se han superado, pero el ser humano sigue siendo limitado. No todo está en nuestras manos. Y por eso es importante no olvidarlo de ninguna manera. Seguimos necesitando de Dios. Aunque tengamos internet, aunque tengamos aviones, aunque tengamos todos los avances tan buenos y tan necesarios y que han traído tanto bien, el ser humano sigue teniendo sus limitaciones porque sigue siendo un ser creado, un ser limitado y sigue necesitando de Dios. Por eso también nosotros, siguiendo la tradición, seguimos bendiciendo los campos, pidiendo la ayuda de arriba, pidiendo la protección de Dios, porque somos conscientes de que la necesitamos.
también en todo lo que es el progreso, que es algo bueno, le pedimos que nos dé luces al ser humano para que siga progresando y se emplee sobre todo para el bien. Todos los avances se pueden emplear para el bien, para curar, para tener más avances médicos, para poder vivir más años, para poder vivir mejor, para poder evitar el dolor, para poder tener una vida más confortable, pero vemos también en tantos lugares se puede utilizar para ser muchísimo más destructivo. De las guerras en las que echaban flechas y lanzas, estamos viendo bombas que revientan un pueblo entero o una cantidad de gente terrible. Vemos que el avance del ser humano sigue necesitando esa luz, esa fuerza de Dios en todos los sentidos. Y le pedimos eso en este día muy especialmente a Dios, que nos dé esa consciencia, esa luz que necesitamos para tratar de vivir como Él quiere que vivamos, queriéndonos, ayudándonos, haciéndonos la vida más agradable, eta aztu gabe, beti azken finean bere eskutan egongo gara. Ez dagoela dena gure esku baizik eta beti daukagula bere premia. Hoxe eskatzen diogu eta gaurkoan oso bereziki bertan gauden guztiontzako eta oskozko gure herriarentzako. Sinisten dut, sinisten dut jangoiko aita guztidun, zeruruen egilea. Sinisten dut, haren seme bakarra, Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean giltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aital guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu oskozko gure herriaren alde. Jangoikoak gorde bezala gaitz guztietatik eta gure arteko bizimodua izan dadila beti elkartasunean, bakean, maitasunean. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurkoan oso bereziki, hemen oskozko gure hildako guztiak, gero kanposantuan ere responsa egingo dugu, hemen hildako guztien alde jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ama maite Maria egin
dena hemen egingo dugu, gero ez kanpo santuan ez ibiltzeko, eman izuena, hemen egingo dugu eske bakarra. Onar jauna, bakezko eta gorespenezko opari hau, beronek garbi gaitzala pekatuetatik eta zuretzat opari atsegin garri egin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztidun, beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Galduta zebilen gizakia zerrogiturik, birjinagandik jaio zen, gurutzean hilik betiko eriotzatik atera gaitu, eta hilen artetik pizturik betiko bizitzaren jabe egin. Horregatik, geru eta goien geru eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerurrak beterik hauzka, Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean badiran gure senideak eta hildako guztiak bereziki, oskozko hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin,
haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldean eman, baina atera gaitzazu ezekin. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Pakea zuekin. Jangoikoa egin dotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoa egin dotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoa egin dotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, emain guztu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor, etxean sartzeko. Egin dezagun otoiz. Kristoren gorputz santuaz eta odol baliosuaz janaritu gaituzu jauna, zure bihotz onari eskatzen diogu mezan ospatzen deguna, betiko salbamen izan dakigula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Y ahora, los que queráis y podamos, vamos a ir al cementerio a hacer el responso habitual. Jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Esker